Bueno, egia da, mundu globalizatu honetan, ba, horrelako gertakaria, ba, eragina dukatela danongan. Zorionez, bueno, oraingoa nahiko urrutu gertatu da, ez da Brexita eta muga zer den hainako eragina momentuz izaten ari, baina bai, enpresen eta sektoren arabera, ba, bueno, Txinan gertatzen ari dana, ba, izaten ari da eragina, eta espero ezagun, han ere, ba, gauzak laster hobetzen joatea, eta gure enpresengan, ba, horrelako ondorio larririk ez edatea. Baina esaten genuen, ez da urte bukaeran, eta aurreko uzpenak egiterakoan. Dana dala ere, usten dugu, aurtengo izango dala, zazpigarren urtea hilaran, askunde izango dugula, pixka motelagoa, baina oraindik ere askundea, eta gehien bat, lanpostuak sortzeko ainako askundea. Pixka gutxiago, baina hala ere, zazpi garren urtea hilaran, lapostua sortzen, askundea izaten, eta geuzak hobetzeko zorian jarraitzen.